Grosen. Korkoiak. Tipurarekin. Donostiako Gazte Nagusiak. Nire lagunekin egiten dituan edozein irtera. Bai mendira o horietako aktibitateak. Euskaraldia bertan da. Harro egoteko modukoa. Azkenean ni privilegiatu bat sentitzen naiz. Futbola gustuko duen edozein gazteren ametsa da eta nik amets hori bizitzeko posibilitatea daukat. Bai, futbolari dagokionez nire egoerak bira handia eman du. Duela 6 hilabete pentsa ezina zen bizi ditudan esperientziak bizitzea. Baina egia da bizitako esperientzia horiek normalitate berri honen ondorioz etorri direla eta horrek pixka zikintzen du hain polita izan den, niretzako hain polita izan den urte hau. Bai, taldea gogotsu ikusten dut, azkenean lehen urtetikan blokea asko mantendu da, fitxaketa bakarra egin dugu, eta horrek asko laguntzen du Imanolen ideiak jasotzeko garaian. Eta egia da partidu asko datozela, baina talde gaztea da eta gogo askorekin gaude. Azkenean norberaren izaerarekin lotuta dago, baina gehiengoek euskararekiko jarrera oso ona izaten dute. Eta Realak euskara asko zaintzen du eta nik uste kanpotarrek lehenengo egunetikan argi ikusten dutela euskarak duen pisua Realean. Esan bezala, euskarak pisu handia dauka Realean. Prentsaurrekoan egin nahi den aldaketa horrek asko erakusten du Realak duen intentzioaz. Eta ni jokalari bezala harro sentitzeko modukoa da. Egia da normalean etxean erderaz egiten dudala. Baina Realean jokalari batzuekin euskaraz egiten dut. Eta presnago nire ohiturak aldatzeko eta oraingoz belarri prest izango naiz eta ea laster hau bizi izateko gai naizen.